Gaurkoan ikasiko dugu nola egiten den bideojoku bat, bai? Bideojoku baten oinarria ikasiko dugu. Gaur egun bideojokuak egiteko programa desberdinak dauzkagu, bai? Ba, batzuk izan daitezke guztiztuakoak, beste batzuk ordenduta, batzuk dira errexagoak, beste batzuk konplexuagoak dira. Adibide hauetan ikuste dituzute, ba, dazkagula hemen instalatuta dakagu Construct, dela gaur ikasiko duguna, bai? Constructek dauzka hiru bertsio, gaurkoan bigarren ikasiko dugu, badaka, doako zati bat badaka, edo probatzeko bertsioa badu. Construct gaur egun berez hirugarren bertsioan dihoa, gaur ez dugu hori ikasiko, baina garestiagoa da. Godot da programa nahiko sakona, eta Godoten abantaila da guztiz askea dela. Benetan gaur egun mundu industrialean erabiltzen direnak, edo industrian erabiltzen diren bi programa ezagunenak dira Unity eta Unreal Engine. Biak bideojoku oso ezagunak egiteko erabiltzen dira, batez ere Unreal Engine, ba, edo zen dendetan topatzen dituzuten joku gehien txuenak Unreal Engine-ekin eginak daude. Bueno, baina, gehiago luzatu gabe, hasiko gara Construct bi erabiltzen. Gaur erakutsiko dizuet nola erabili Construct bia, eta programaz gain beharko ditugu iruditxo batzuk. Nik gaurko, nik neuk sortu berrean irudiak, hartu ditut internetetikan, doako irudit animazio batzuk hartu ditut, bukaeran linkak jarriko ditugunak. Eta hori, gomendatzen dizuet orokorrean zuek zeuk animazioak eta irudiak sortzea, baina hori, gaurko helburua da programatzen ikastea eta bideojokuak sortzea. Nik hemen ingelesezko bertsioa dakat jarrita, bai? Uste dut Construct hirua eta uste dut bia ere gazteleraz jarri daitezkeela, baina orokorrean programa teknikoetan nik gomendatzen dut ingelesez. Ingelesez erabiltzea gero interneten laguntza bilatzeko errexagoa delako. Jarriko dugu proiektu berria. Hemen proiektu berria ingo dugu New Empty Project. Badago ere New Retro Style, hori ere ondo dagoena, batez ere pixela egiteko, gaurkoan pixel estetikako bideojoku txikitxo bat sortuko dugu, baina hala ere egingo dugu proiektu bat zerotikan, bai? Egingo dugu, gaurkoa erabiliko dugu New Empty Project, baina jakin dezazuela Constructek ekartzen dituela jada plantilla edo txantilloi mota pila bat, erresoluzioak ja jarrita, gero hemen dazkazute genero desberdinen adibideak, oso interesgarria da, eta egia da ikasteko, gomendatzen dizuet txantilloi edo plantilla desberdin hauei aukera bat ematea, bai? Nik ere horrela ikasi nuen zerbait. Hemen dakagu plataformako adibide bat, nolako mata marzianitos, horrelako jokutxo desberdin dazkagu, gidatzekoak, dorren defentsa, dazkagu genero desberdin asko dazkagu. Denetik handakagu, bai? Pila bat dakagu. Bueno, egingo duguna da, esan duen bezala, utxikan, New Empty Project. Bale, erekitzen dugu. Eta, bueno, uste dut, pantailan zuei berdina gertuko zaizuela. Hemen proiektuena, hemen klikatuta, bean, proiektuak eta kapaen artean aukeratu dezakegu, eta hemen eskubian, bideojokuko objektuak agertuko dira. Bale, jakin dezatzen, hori, bideojokoan benetan muina da programazioa. Zergatikan ari gara Construct irakasten, Construct programatzen, kode bidez programatzen jakin gabe, bideojoku bat sortu dezakegu, bai? Oso erresa da bideojokoak sortzen hastea programa honekin. Orduan nik lehenago gomendatzen dut adibidez Constructekin ikasten hastea, Unity batekin hasi baino, edo baita Game Maker baina erresagoa da, bai? Beste askoren artean. Bale, ba. Programan edukiko ditugu bi leio mota, bai? Alde batetik handauzkagu layoutak, bai? Hemen dakagu layout bat, edo layout one, eta hemen dakagu event sheet one, edo event sheet bat, bai? Gainetik ganuna, azaltzeko zer den gauza bakoitza. Layouta da,
bideojoku bakoitzan maila edo pantalla desberdinak fisikoki ikusiko ditugu, bai? Irudiak hemen kargatuko ditugu eta mapeatu desberdinak eta hemen sortuko ditugu, bai? Orduan, joku batek baldin baditu maila edo pantalla desberdin asko, sortuko ditugu layout desberdinak. Eta ebentsita bai izango dira gure programazio horriak edo agian erresago ulertuko genuke imaginatu layouta dela mai joku baten taula edo tableroa, bai? Eta ebentsita izango zen mai joku horren arauak izango ziren. Orduan egingo duguna da bideojokoaren arauak edo funtsa ebentsitean joango gara sortzen orokorrean. Naiz eta batzutan portaera edo behavior horrekin beste gauzatzuk sortu. Vale, hasiko gara pertsonaiarekin. Egingo dugu, gure adibide izango da, plataformako joku bat, bai? Eta plataformako jokuan pertsonai bat. Egon behar du? Gerora begira, egingo duguna da, agian hasiko bat dugu, kapa berri bat sortzen, bai? Egingo ditugu, bi kapa. Bat izango da, ematen dugu hemen plus edo gehioneri, egingo ditugu, bi kapa. Eta izendatuko ditugu. Tontakeria bat dirudi, baina, izendatzea garrantzitsua da. Hasieran objektu gutxi dauzkagunean, badirudi ez duela garrantzirikan, baina joku batek objektu eta material asko izaten du. Orduan, komeni izaten da, orden bat mantentzeko gauzak izendatzea, batez ere taldean lan egiten badugu. Adibidez, orduan, kapa honi, atzean geldituko den kapa honi, deituko diogu ondoa, bai? Ondoa, fondoa edo sakonekoa, bai? Eta beste kapa honi, kapa batarei, deituko diogu jokoa. Vale. Egingo duguna da ondoan, agian jasteko, egingo duguna da ondoan egongo den zerua edo irudi bat kargatuko dugu, bai? Joko honetan garrantzitsua da argi izan joko hau izango dela bi dimentsiotako joko bat plataformakoa, bai? Pertsonaia bat joango da saltoak eginez, plataforma batetik bestera, eta da oso oinarrizko joku bat egingo dugu. Orduan egingo duguna da, atzeko irudia, orain bertan, jokan sartuko dugu. Hortarako zein behar dugun, ezkerreko klikarekin edozein tokitan klikatu, eta orain eskubikoa. Bai? Eskubikoa klikatzen dugu, eta aukeratuko dugu, insert new object, bai? Gaude layoutean gaude. Bai? Orduan egingo dugu, objektu berri bat sartu, pantalla honetan. Ze objektu mota sartuko dugun, konstrukten sartu daiteke denetikan ikustu zuten bezala, bai? Baina, oraingoz, sprite bat sartuko dugu. Zer da sprite bat? Sprite da irudi bat, bai? Pixelez edo bitmapez osatutako irudi bat da. Orduan, jarriko dugu insert, klikatzen dugu ezkerrarekin berriro, eta orain irudi bat sortu beharrean, egingo dugu kargatu irudi bat. Kasu honetan, nik materiala prest dakat, asteko kolore solido jartzearekin ere nekoa da, baina bueno, ni pixkat politiago iteko, baina prest dakat materiala, eta dakat norbetek egindako fondo zoragarri hau, jarriko dut, hemen txe. Itzultzen gara hemen, proiektera, eta hemen new projecten gainean, klikatzen dugunean, bai, gaina, bera, izendatuko dugu gure jokoa, bai, jarriko dugu saltoka. Hau da, gure proiektuaren izena, bai? Hori, garrantzitsua da gauzak izendatzen joatea. Saltoka, hemen proiektuko objektuen gainean goian klikatzen dugunean, ezkerreko klik egiten dugunean saltoka, hemen ezkerrean agertzen zizkigu bere ezaugarriak. Orokorren konstrukten, edo zer klikatzen dugunean ezkerreko klikarekin, bere ezaugarriak agertuko zaizkigu hemen ezkerrean, bai? Kasu honetan proiektua klikatu dugunez, agertuko zaizkigu proiektuaren ezaugarri desberdinak. Ezaugarri horien artean, aldatuko dugun gauza bat, izango da jokuaren erresoluzioa. Bai? Jokuaren erresoluzioa da pantailak zenbat pixel izango ditun. Bueno, guk bukaerako emaitzan ikusiko dugu zenbat pixel dazkan. Bai? Ez du zer ikusirikan layoutaren neurriarekin. Ados? Orduan, pantailaren erresoluzioa nola joku honek oso pixel gutxi izango ditun, egingo dugu pixel oso gutxiko erresoluzioko joku bat. Orokorrean beti gomendatzen dut gaur egun, nahi bat dugu bai monitore modernoetan jolastu edo bai mugikor modernoetan, gomendatzen dut
proportzioak gutxi gora bera mantentzea, 16:9ren proportzioak mantentzea. Bai, pantalla gaur egungo aparatuak hobeto aprobetxatzeko. Bai. Orduan, adibidez izango dugu resoluzio bat ez oso txukuna, dela 425, adibidez, bider 126 pixel. Vale. Eta ikusiko zenuten, oraintxe mugitu egin dela pantailaren neurria, hemen layoutean txikitu egin da, bai? Erresoluzioa ere txikitu egin dudalako. Orain joango gara layoutera, layoutean klikatzen dugu hemen, eta esango diogu, ikustu zuten, marko edo karratu txuria handi hau, izango da, maila honen zabalera da, bai? Eta ikustu zute, erraldoi xamarra dela, momentzan nire gustorako, bai? Hauek dira, layoutaren neurriak. Lehenengo zenbakiak esaten digu zabalera, eta bigarrenak esaten digu altuera, bai? Pixeletan. Orduan, egingo duguna da, lehenengoan, 800 jarri, zabalera, jokoarena, eta altuera jarriko dugu, hori da, ba, 160 adibidez, bai? Hori da. Holaxe, bai? Hau izango da, joko honen lehenengo mailaren neurria, bai? Ikustu zute horizontala dela. Persona ja, hemen hasiko da, eta helburu izango da, plataformako joko gehienetan helburu izaten da eskubira iristea, bai? Orduan egingo duguna da, orain bai, joango gara kapetara, ondoan ikutuko ez dugunez hemen dikana aurrera, hemen itxi egingo dugu, eta jokoa martxan jarreko dugu. Ba horrelaxe, azalpen orokorraren ondoren eta ondoa kokatuta, urrengo atalean pertsonaia nagusia sartuko dugu. Beste bat arte!